Isiltasunaren momentu ikaragarriak erakarri beharko dizkit momentu hobeak eta areago momentu burunkagarriak pimpirik pausa bolandan ikusitako antzerakoak. Momentu desiragarriak, gozatutako momentuak gogoramenean gordeta dauden bezalako. Koldoren negar markoz betetako ozeanoa. Nahi nuke koldoren negar markoz betetako ozeanoan igeri egin, eta noski, ozeano horretan bakartasun markoetan askatu, barruan dudan guztia bota, eta gero hortik askatasun ozeano izeneko batera iragan, eta beste bizitza oparoago bat izan, non orain arteko aldarri guztiak haiera iritsi ez diren arren, hauek iritsi daitezen egin. Bestalde nahiko nuke zentzu handiz osatutako bizitza bat, behin putzu sakon hortatik atera ezkero, beste esentzialitate batera iragango nintzatekeena hobe beharrez. Satxa dar-dar dago, kopeta beltz dago, nere markoen ozeanoan murgildu naiz eta kementsu jarraitzen dut. Maite dut bizitza oparoa, baina ezin, txiro guztiak egin ahalegin, eta ibili behar fin, helburu erdietsiak eta bidean helburu onetsiak. Besorik ez zuen eta lana egiten zuen, hankarik ez zuen eta ibili, bururik ez eta bizi. Kandu da bihotza bihurturik herria heriotza. Herri batena da gorputza hizkuntza bere bihotza, eta gaur ere egiten du hotza. Zure lotorduetan nerea, zure azken gabeko antsietan nere mina. Nere minaren ondoan zure izate fina. Enare joan etorrian bere arrastoa utzi dute, eta denbora badoa aurrera gizatasunez utziaz maite mina. Erruduntasunik gabe, gabeziaz ahaztuxea, pixka bat errukior, pixka bat zentzudun, zerbaitaren bila antsiz eta egarriz. Negar malkoz, asegaitasunez, hitzez, eta amaitu ezinezko borrokatokiz, inguratutako ozeano batean bizi nahi nuke. Eta testuinguru hortan iraun, lana egin eta bizi denbora luze, lokartu gabe eta asko eginaz bukaera arte, harik eta askatasun osozko lurralde bat osatze aldera. Mendian sutsuki negarra, behera doa bizkor adurra, noizbait jantzitako hostoetako alkunbara, gogoan izandako betebeharra, eta handik ermu gorantz doan sugarra. Ermuintzen ari zaizkidan gauzak, ermuintzen onerako hitzak, eta nahi, eta batzutan ezin, nahi dudana bezalakoa egin. Halere, onera datorren guztia ez doala txarrerako pentsa, eta konformagarritasunean segi, atzean utzitako gauza txarrak ahaztu eta onak gogoan izan. Aurrera segi eta segi, Bihurtuz nerea lanerako kemenean, eta borrokatoki amaigabe batean, etsi gabe, indar guztiak hortan jartzen. Amaigabea baita, golpe onaren zortea, amaigarria izan beharko lukeen bezala, zuhurraren jarrera. Goizan txiz eta egarriz, bakar bakarrik jolas olgetan, bakartua bakarrik, nahi asko, ahal gutxi, nesken maiteminetik bakartua eta zerbaiten bila, ezer atzean, barkatu beharrik ez izateko ditxan. Denbora aurrera darrai eta orain arte pasatakoak hobe litzake ez pasatzea berriz. Oraindik ere antsia dut ezin kabitua eta bihotzean palpitua ez dena delitua. Suari darion suharra, huts, hauts ketsua, bidenabar gorantz doan keharra, sendotzen ari den adurra, zerbaiten ikurra. Goiko zelaian mingotz, Carmen nere bihotz. Ez da ezer laiotz, izaera hotz. Bizi poz, bizi taupada hobeak eta dotoreak, maitatzeko toteak, euskera minez, zuri dizut atseginez, gauza txarrak nere bihotzetik bitez. Beirazko ontzia osorik trinko, aldamenean klaskatutako lurrezko ontzia, nonbait bidean galdu du bere sortu handian zueneko izateko zena. Neri hori da ematen didana pena. Zur eta lur, bihotza uzkur, uraren hotsa ur, gorputza jarri zait kuzkur, izanaren ikur, gizonaren gailur, lur eta lur. Iritsi da denbora diliak diz-diz egiteko argi zeru zapaian, bidean lagun izan ditugun lana eta kemena, goiz giroa argituz amona laztana. Ilunberatan alai, egindako soslai, eginez gaua, guai eta guai. Existitzen da herri bat deitzen dena Bonbai. Beheko suaren ondoan, kontu zaharrak ehuntzen, ximel, ximel, josiaz, historiaren sakonean. Oraina, geroa, iragana eta lanagatik, soldata eskasean, beste guztien ez-mezean, han zituen hankak artzainak eta hemen zen arratsaldez ataria. Aspaldi ez naiz urduri, ta sarri asko heltzen diot lanari. Batzutan hondakina bota, bestetan gauza zaharrak nahaspilean esan, baina erabakia hartu eta gero ziur naiz kementsu eta inorri inportantzia kendu gabe nereari heltzen diot irmo. Batzutan naturari begira eta bat eginik naturarekin laguntzen segitzen dut entzuten eta lanean. Harik eta naturak eramango nauen arte, askotan mendietako tontorrei nola ura darien begira gelditzen banatzaie non inporta. Zer egiten duzue jendea amainatzen, zenbait gezur, zenbat iruzur, horregatik ibili behar zur, itsatsia lurrari lur, hotsaren hotsez, uraren hotsa ur. Haizeak dakarrena, haizeak darama, eta ekaitzarekin datorrena kaltea ekarki luke. Beraz, otoi eta lasai, bare dagoen bitartean, daroan dauzuz denborak ekarri lukena ekarriz, maiteminarekin batera beste guztia. Natura sortze beretik garbia, kapitalismoaren eraginez zikindua, orratz pagondo garbiak, ziza horiz hornituak, akaso haizea, akaso haizeak lekarki lukena, akaso zuri beti so. Zerbait gertutik ikuitzen dudanean, zerbait sentitzen dudanean, penatan hasten naiz. Eta beti ere nire oinazaren samikartasunean hasi. Beste ezer sentitu gabe, beste ezer pentsatu gabe, beste ezer egin gabe. Sufritzea besterik, maite zaitut esatea besterik ez da berdin, sufritzea besterik ez da koizkorra maitasunean, dena ematea ez da besterik ona, dena ematea ezer gutxi hartzeko. Zure soin arin hori nere begien amaigarri, begi urdin paregabea nire atxikipenaren irudi, oinez birain bezain garden mugimenduz bizkor zaitut nizu Mari Carmen. Arratsaldeko bakardadetan noiz zaude zu eta zure soin bihur hori nere malkoei atxikia da maitasunaren iturri. Pentsatuta gustatzen zatzaizkidala eta maite zaitudala azireago. Oin sendo, soin bizkor sendo eta hotz, izaera jator, gaur ere hator, ekatzera, pozaren poz. Oinezkatze bihur hau, zu zara mingurri, zaldibia maitea nire herri, langile auzo eta hein handi. Martin bihorineko esperantza, hartuaz lerroz lerro, txutxutako saroia, ounan oren lan neketsua, bihurrikeria xasea, oin biluzik jaio, oin biluzik. Lana egiteko zurekin soslaia, hintzaz blaituriko zelaia, dantzu da nekea, bihurturik garbasoaren laia. Betirako zaitut errukizko soslaia, errukizko lantuaren gaia. Errukizko artzainen lana, landuaz lerroz lerro laia, hildako anaia, goiz erexiz, harresiaren soslaia, eta erruki eta gero ikuturiko gaia. Hantxiz betetako arbasoaren laia, oraindik izan nahi mutil alaia. Injustiziaren katibu eraman zintuzteten gerrara. Handik artzantza zenuten lana eta kastigu. Hartuaz lanaren fruitu, hazi familia justu-justu. Egin zenuten iragana, oraina eta geroa luzitu. Trantze batzuetatik bestera, ibili gabe ezin, ibili behar fin, egin gabe muzin, ahal eta ezin ibiltzen zait gure Serafin, sortuaz ezina denez. Arratsaldeko hozkirrietan zentzua dut asko eta zentzatua nago oso. Egun guztiaren jardunaren egindako gauzak ez dira gutxi, eta beti pentsatu dudana egin behar, eutsi eta ez etsi. Zein irudi duzu neska, sufrimenduaren suntsierarekin batera, oi sufrimendu, oi malezi, sorta batean temati, beste batean mesfidantza sorgor, oraintxe bertan zehar ilargia hustukor, lurari deika, luraren hots, beti ur. Zein zara zu irudiaren atxikipenari beti gor, zutik eta iraunkor, zuri xor, zor eta gor. Sufrimenduari atxikia da, beti zur, beti zu, irudiaren sormen. Zein hizkuntzatan hitz egiten duzu, zein da zure jaioterria, nere izenaren zama eta harria. O zaldi bi, euskera nere hizkuntzaren harrobi, Oskarbi zara gaueko zerua, suntsikor egunez, euritsu distiratsu errukior betiere hori. O sormen, zentzuaren kemen, hantxe zuri kaso egiten presen, zur hotz, han eta hemen. Abertzale ona, abertzale onen ikurra, maite ditut maite, Auxagazteluko eta gainetako gailurrak. Eramango nau ekarri nauen lurrak, eta izutu kapitalismo maltzurrak. Mara, mara, zuri, zuri, goizeko hintzaz loditutako goiz altxiz lurrak. Erne eta gozo egindako elurrak, hala ere, emango dit lurrak, arbaso, arbasoak landu gizartearen adurrak. Bihotz atsekabeak, itxaropenaren benturak, zoilotan apatxa, berotan matxurak. Jende zozo horren barre zozoak, erakarriko dizkit berriz ere tristurak. Amona Doloresen soineko beltzen joskurak, bortizki somatzen abenturak, segituz hartzen goizean goizetik ilunabarreko fresurak. Soin izugarri hori, goizeko hirurak, hego haizearen konpasean iki naiz. Zu ikusita eta zure soin hori iztar eder, ametsetan zentzatua, aitortzen du. O soin beldurgarri, oi egoera tamalgarri, pisai eder, izu izugarri. Umezurtz egian, izarra begian, eta zu gorantz begira distiratsu. Itsasoko uhinak zain distiratsuak, zain nago noizko zerbait, nolabait, zerbaitaren zain nago, zerbait izateko zain, eta galdetzen dio nere burua zergatik, idatzi dezaket, lana egin dezaket, ibil naiteke, lan asko egin dut, goizeko 4:00 egin naiz, ezin naiz utopia bat prestatu, zutain sendoa naiz, ez lokartu, ez maldakatu..